Kristo. Jesus jauna, zeure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egizu gur zaitzagula bihotz-bihotzez eta maite ditzagula gizon emakume guztiak egiazko maitasunez. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik. Sakrifizioetan zatirik aukeratuena gantza den bezala, halaxe David Israeldarren artean. Antxumeekin bezala egin zuen jolas lehoiekin, arkumeekin bezala hartzekin. Ez al zuen gaztetan erraldoia hil eta iraina kendu herriaren gainetik, abaila besoaz astindu eta Goliaten harrokeria makurrarazi zuen. Izan ere, dei egin zion jaunari, goi-goikoari, eta honek indarra eman zion haren besoari, gudari trebea menderatzeko, eta bere herriaren indarra sendotzeko. Horregatik, 10.000 garaile bezala ospatu zuten David, eta jauna haren bidez bedeinkatu zituelako goretsi, errege koroba distiratsua eskainiz. Inguru guztiko etsaiak zanpatu zituen, eta aurka zituen filistearrak menderatu. Haien indarra behin betiko hautsiz. Bere egintza guztiengatik eskerrak eman, eta goretsi egiten zuen goi-goiko santua. Bihotz-bihotzez kantatzen zituen gorazarreak, eta bere egilea maitatzen. Abeslariak jarri zituen aldare aurrean, doinu eztiz kantatzen zutelarik. Haunditasuna eman zien jaiei, ezin ederrago bihurtu ospakizunak. Jaunaren izen santua goresten zuten, santutegia egun sentitik kantuz betetzen zelarik. Barkatu egin zizkion jaunak pekatuak, eta betiko sendotu haren indarra. Erregetza agindu zion, ospez beteriko tronua izango zuela Israelen. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bedeinkatua nere jainko salbatzailea. Bedeinkatua nere jainko salbatzailea. Jainkoaren bidea jatorra da. Jaunaren hitza zutan garbitua. Babeski da jauna harengana jotzen duten guztientzat. Bedeinkatua nere jainko salbatzailea. Gora jauna, bedeinkatua nere arkaitza, goratua nere jainko salbatzailea. Horregatik jauna, nazioen artean goretxiko zaitut, zure izena kantuz ospatuko dut. Bedeinkatua nere jainko salbatzailea. Garaipena handiak eman dizkio erregeari, maitasuna agertu dio bere gantzutuari, Davidi eta honen ondorengoei betiko. Bedeinkatua jauna, bedeinkatua nere jainko salbatzailea. Aleluia, aleluia, aleluia. Zorionekoa jainkoaren hitza,
bihotzonez eta zabalez entzunik, barruan gorde eta iraupenez fruitua ematen dutenak. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik, aldi hartan jakin zuen Herodes erregeak Jesusen berri, honen izena oso ezaguna baitzen. Batzuek zioten, Juan bataiatzailea piztu da hilen artetik, horregaitik du mirariak egiteko ahalmen hori. Beste batzuek berriz, Elias da, eta beste zenbaitek profeta da, aintzinako profetak bezalakoa. Iritsi hauek entzutean hau zioen Herodesek, nik lepoa moztu nion Juan, huraxe piztu da. Izan ere, Herodesek Juan harrapatu eta kartzelan lotua zuen, Herodia zela eta. Herodesen anaia, Feliperen emaztea zen Herodias, baina Herodesek bere emaztetzat hartua zuen eta Juanek esaten zion, ez eizu zilegi zeure anaiaren emaztea edukitzea. Horregaitik, gorrotu zuen Herodiasek Juan eta hil egin nahi zuen, baina ezin Herodesek begirune baitzion Juani, gizon zuzen eta santutzat zeukan, eta babestu egiten zuen. Juanen hitzek kezkarik sortzen baizioten ere gogoz entzuten zion. Etorri zitzaion ordea, Herodiasi aukerako eguna. Herodesek bere urtebetetzean afaria eman zuen agintari, udalburu eta Galileako handikiei. Sartu zen jantokian Herodiasen alaba eta dantzan egin zuen, eta atsegin izan zitzaion Herodesi eta maikidei. Orduan erregeak esan zion eskatsari, eskatu nahi duzuna eta emango dizut, eta zin eginez agindu zion. Eskatu hala guztia emango dizut nire erreinuaren erdia bada ere. Atera zen eskatsa eta bere amari galdetu zion. Zer eskatuko diot? Amak erantzun, Juan bataiatzailearen burua. Itzuli zen harin erregean gana eta eskaria egin zion. Emadazu oraintxe bertan Juan bataiatzailearen burua azpilean. Goibel jarri zen erregea, baina maikideen aurrean egindako zinagatik ez zion ukatu nahi izan. Berehala, bere guardiako bat bidali zuen Juanen burua ekartzeko aginduz. Juan zenura kartzelara eta lepoa moztu zion, eta azpilean ekarriz zuen burua. Neskatsari eman zion eta neskatsak amari. Juanen ikasleak hori jakitean, haren gorpua jasotzera etorri eta hilobian ehortzi zuten. Jaunak esana, gaurko evangelioak San Juan bataiatzailearen martiritzaren berri ematen digu, ez? Eta gogapen hori egiten du Herodesek agindu zuen Juan bataiatzailea hiltzea. Eta egin zuen pekatu horrek, dudarikan gabe, sortzen du bere baitan ikaragarrizko kulpa sentimentua eta Jesus agertzen denean konfunditzen du, ez? Juan bataiatzailea piztu da. Hori da gure bizitzan pekatuak ere egiten duena, zerbait txarra egiten degunean, pekatu egiten degunean, gure barnean sentimentu zakarrak eta txarrak usten ditu, eta horiek kentzea zaila da. Barkamena eskatzea besterik ez daukagu,
eta Jainkoaren barkamena jasotzeak kentzen du zauri hori bakarrik. Eta ikusten dugu Juan Bataiatzaileak nola jaso zuen heriotza, hau da, bere egila agertzearren eta egila ez isiltzearren sufritu zuen heriotza. Herodesek publikoki zuen pekatua gaitzetsi zuen edo San Juan Bataiatzailea ez da isiltzen, denak isiltzen dira, baina Juan Bataiatzailea jakinik Herodesek zeukan pekatu publiko hori, hau da, Herodiasekin bizi zen, adulterioan, eta hori esatearren eta hori kondenatzearren, egila adieraztearren izango da eraila, hau da, hila, martirizatua. Eta Juan Bataiatzailearen heriotzak baita ere aurreratzen du gero Jesusi gertatuko zaiona, Jesus ere, bera ez dator bakarrik egila esatera, baizik eta Jesukristo da egila bera. Juan Bataiatzaileak egila adierazi zuen, egilari eman zion harrera, baino Jesukristo da egila bera. Eta Jesukristok egila guri ematearren, bera guri ematearren, baita ere gurutzean hiltzatua izango da. Sakrifikatu egingo du bere bizitza guri ere egil hori ematearren, bere bizitza ematearren, bera da benetako egila. Eta Juan Bataiatzailearen heriotzak ere hori aurreratzen du. Eta baita ere, gaurko evangelioak adierazten digu zer den pekatua, gure bizitzan. Azken finean, pekatua da, Jainkoaren gan ez bizitzea. Jainkoaren ganako jarrera gurea izatea, baita ere askotan erdipurdizkoa, Jainkoaren aurrean ezin gaitezke, gure jokaera izan behar da, bai edo bestela erdipurdizkoa edo eseskoa baldin bada geizki goaz. Herodiasek argi eta garbi agertzen du, egila ez duela nahi bere bizitzan. Eta gorroto du Juan Bataiatzailea. Herodesek aldiz, hor dabil. Erdipurdizka, azken finean. Ez du egila onartzen, bere bizitza aldatu beharko lukeelako, baino ez du ere gorrotatzen. Baino azkenean, bukatzen du geizki baita, Azken finean gure kristau bizitzan Jainkoarekin eta egilarekin ezin dezakekogu jokuan ibili, erdipurdizka ibili. Edo sinesten dugu, onartzen dugu, edo bestela azken finean jauziko gea. Hau da, okerrera jungo gea. Eskadi ezaiogun beraz Jainkoari, eman diezagula grazi eta indar hori. Jesukristoren baitan bere egila onartu eta beraren egile hortan bizi izatea. Hala izan dadila. Eskariak egitean jar dezagun Jainkoarengan gure uste onosoa. Kristoren emaztea den Eliza elkartearen alde, iraun dezala garbi eta leial, bete dezala arretaz munduan duen egitekoa eta itxaron diezaiola horrela etortzekoa den zenarrari. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Garraioan eta errepideetan lan egiten dutenen alde, kontu zibiliz eta zuhur gidatuz egin dezatela gizartearen onerako den zerbitzua. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixo eta adinekoen zerbitzuan, irakaskintzan, predikazioan ari diren erlijioso eta erlijiosen alde. Jesus irudi eta itorle izanez jardun dezatela eginkizun horietan
Eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, gure Elizbarrutiko eta parrokietako elkarkideen alde lagun diezaiegula denei gaztei bereziki jainkoaren deia entzuten eta erantzuna emateko gogotzu izaten, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, jainko jauna ageri ezaiguzu zeure onginaia eskatu dizuguna emanez. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun, ogi hau lurraren indarrak eta gizona lana sortua, hau egingo zaigu biziaren, ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedinkatua zu jauna, orain eta Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. ona hemen jauna, aldare gainean zeure zerbitzarion eskaintza, arezazu bihotzonez eta egizu guretzat sakramentu salbagarri. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Baitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen bai dugu, bede biziz haren pistuera itortzen eta itxaropen sendoz, haren aintzasko etorrera itxaroten. Horregaitik zantu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizula. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzkan zure dizirak. Osana, zeru goienetar, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeuari zara beti eta beti zeure herria biltzen eguzki alde batetik besteraino opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz, jauna eskatzen dizugu egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez oparietarako ekarri ditugun ogi ardo hauek zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogila hartu eta zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, palondoan kaliza harturik zuri eskerrak emanez bedinkatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Dunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, Eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. horregaitik jauna gu zure semearen ekaldi salbagarria eta hien artetik piztea eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira, jauna, zeure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia, egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun, lehenengo Maria guztiz doatzua, Jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin badakigu hauen bidez zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen, du honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza, zeure zerbitzari Francisco gure aita santua, Sinazio gure gotzaina, gainerako gotzain eta elizgizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak, eta guztizona erakarri zeuregana mundu zabalean banaturi dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak, gogoan ditugu gaur, Jose Maria Paiza, Maritxu eta Peio Francisco Tarra. Eta hildako guztiak aritzazu zeure zeruan. Guk ere sinesten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jangoiko aita algustidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiuzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea.
Ona hemen, Jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, mai ontara deituak. Hauna, ez naiz inor Nere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Azken afari ezkero jauna, gure janari zuzara, agindu gozoz lotu bi. Ogia bide gera iristen, gure gorputzak lotzera. Zuaiz gerria hadarrarekin, bat egiten den antzera. Atasun honek eskatutzen du, animak ere bat egin, buru bihotzez bizi gaitezen, bat egin ikan zurekin. Zaren osoa eskaintzen zaera, izanaz gure atsegin. Du jarritako maite legean, ez genuke nahi utzegin. Etzaiak bere tentaldietan, ez du inolaz etxiko. Eragozpenak endu izkiguzu, guk ezaitugu ziko. Batasun honek iraun dezala, gure bizitza guztiko. Azken orduan sartu artean, zure etxean betiko. Egin dezagun otoitz. Indar berritu egin gaituzu jauna gure erosmeneko sakramentuaren bidez. Egizu betiereko salbamenaren janari honi esker, egin dezagula beti aurrera egiazko fedean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela Jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Ama maite Maria, egi
dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Hain geruzko lirioz, estimagarria, usai gozoz kolorez, zerutik jaitxia. Gorde gaitzazu ama, guztiz maitatia, ez dezagun zikindu, onbide garbia. Ez dezagun zikindu, onbide garbia. Ama maite Maria, egi guzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun.